utzikiren bat ikusi dugu, baina gauza gutxi eta benetan txalogarria. Orain aerobika ikusiko dugu. Honek ez dauka gimnasia erritmikoarekin zer ikusirik, baina hau aerobik mailan estatuan eta mundu mailan ere oso ondo dabilen mutila da Iván Parejo, kataluniarra. Hogeita hiru urte ditu. Beste zer baino lehen, esan behar da, zoru hau, ez dela batere egokia aerobika egiteko, hori gimnasia erritmikorako...